Kaixo, ni Petra naiz. Oso neska normala naiz. Zuek bezala. Nire eskolara joaten naiz. Azken aldi honetan, Martinen laguna izan nahi dut. Ai, baina berak ez nau ikusten. Nire laguna Luziak esan dit mototzak kentzen baditut Martinek begiratuko nauela. Hala egin dut. Baina Martinek ez nau ikusi. Nire laguna Anak esan dit betaurrekoak kentzen baditut Martinek begiratuko nauela. Hala egin dut. Baina Martinek ez nau ikusi. Nire laguna Luisek esan dit irribarreak nire aurpegitik kentzen baditut Martinek begiratuko nauela. Hala egin dut. Baina Martinek ez nau ikusi. Nire laguna Klarak esan dit kantatzeari usten badiot Martinek begiratuko nauela. Hala egin dut. Baina Martinek ez nau ikusi. Nire laguna Lolak esan dit pekak aurpegitik kentzen baditut Martinek begiratuko nauela. Hala egin dut. Hala egin dut, baina Martinek ez nau ikusi. Nire lagun guztiei kasu egin diet.
Mototxak kendu ditut. Betaurrekoak naiz eta oso ondo. Ez ikusi kajoian utzi ditut. Nire azaleko pekak kendu ditut. Eta hitz egiteari utzi diot. Eta hau dena egin arren. Martinek ez nau ikusi. Nik ere ez diot nire buruari ikuste. Nire lagunei honela esan diet. Hau, ez naiz ni. Ez dut nire burua ikusten. Hau, ez naiz ni. Orduan, nire mototxak nire iribarrea eta nire betaurrekoak berriz jantziko ditut. Nire aurpegia berriz garbitu dut. Eta pekak berriz agerian jarri ditut. Eta kantatzeari eta asko hitz egiteari berriz ekin diot. Eta Martinek oraindik ez nau ikusi. Baina bihar kanta bat kantatuko diot. Eta orduan ziur nago berriro begiratuko nauela.